Arratsaldeon jaun Andreok, gaurkoan Urritxeko futbol zelaitik ari gatzaizkizue zuzenean Amorebietaren eta Bilbao Atletiken arteko partida izango dugu ikusgai. Bigarren B mailako bi oiharrak izango ditugu gaurkoan aurrez aurre. Etxeko taldeak laugarren garaipena jarraian nahi du. Inigo Belez de Mendizabalen mutilek porrot bakarra jaso dute ligan eta Bilbao Atletiken aurkakoa izan da, beraz gaurkoan errebantxa gozez irtengo dira. Bilbao Atletiki dagokionez Leoikumeek sentsazioak berreskuratu zituzten Porturen aurkako partidan eta bolada honori mantendu nahiko dute. Orain partidariekin aurretik ezagutu ditza Arregi, Aimar Sagastibeltza eta Zarrabeitia. Euskarri lanetan Larruzea eta Ekaitz Molina, hiruko lerroan Segin, Mikel Albaro eta Orozko, eta aurrerari lanetan Obieta golegilea, aulkian Goiria, Aldalur, Garro, Bilbao, Etxaburu, Garai eta Marino izango ditu Inigo Belez de Mendizabalek. Bilbao Atletiki dagokionez, Joseba Etxeberriak honako 11 jokalari hauek zelairatuko ditu. Atean Julen Agirrezabala, lauko lerroan Imanol Kortazar, Paredes eta Núñez. Euskarri lanetan Victor eta Prados, hiruko lerroan Artola, Taskon eta Nico Williams, aurreri lanetan Inigo Bake. Aulkian hiru Luengo, Bernaola, Kabo, Urain, Arberaz, Diarra, Serrano eta Gorka Agirre izango ditu Elgoibarko entrenatzaileak. Ikus dezakezuen bezalaxe, 22 protagonistak dagoeneko kokaturik daude, partida hasteko oso gutxi falta da jaun Andreok. Euriak ez du etenik eman Bizkaialdean egun hauetan, beraz esperotakoa da berdegunea altzatzea, partida gogorra espero dugu gaurkoan. Urritxetik ea berdegunea ondo mantentzen den, ostantzean jokalariek oso partida gogorra eta trabatua izango dute. Amorebietak oso argi dauka zertara jokatzen duen, gauzak oso argi ditu Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Hasi da dagoeneko partida. Atzetik landuko du jokaldia Amorebietak, luze jokatu dute Obietaren bila, abantaia guztia dauka Paredesek, ez du arazorik nahi. Aitor Paredesek baloia zuzenean kanpora bidali du atzelariak. Hortxe iruditan Orozko du oso aurrari fina eta indartsua, gaurkoa berdegunea dagoen bezalaxe, berarentzako partida oso aproposa izan daiteke. Luze jokatu dute eskerretik Amorebietakoek, baloia ukitu nahi zuen Obietak, ari hartzean baloiarekin Amorebieta jaurtik eta saiakera arriskua urruntzeko ahaleginetan Bilbao Atletik luze jokatu dute Nico Williamsen bila, atzera jokatu dute Mikel Saizarrekin Amorebietakoek, luze atezainak, baloia eskerralderantz, aurrea hartu diote Álvaro Núñezi erdirak eta atzerantz kontuz arriskua. Amorebietak Bilbao Atletiken aria barruan kornerra izango du alde. Etxeko taldeak oso indartsu hasi da Inigo Belez de Mendizabalen taldea partida. Hortxe duzue lehen jokaldiaz nolatan Paredesek kanpora bidali duen baloi hori. Kontuz orain geldikako jokaldietan talde oso arriskutsua baita Amorebieta. Eskuin besoa gora estrategia jokaldia. Tentsioan jokalari zurigorriak eanon jartzen duten baloia motzean jokatu dute Mikel Albaro kukitu nahi zuen baloia lare aldaratzea, etxekoen aldeko izango da erdirak eta bere burua lurrera botata Inigo Bakek urrundu du arriskua lare aldaratzea. Amorebietako jokalariei suertatu zaie, San Bartolome zelai erdian baloia gainetik kendu du. Alboko sake izango du beste behin ere Zornotzako taldeak. 2 minutu baino ez dira pasa partida hasi denetik. Hala ere, ez duetenik Amorebietak presioa eta ritmoa nahi ditu, Bilbao Atletiki egokitzea tokatu beharko zaio. Baloiarekin Victor San Bartolome luze jokatu du Euskarriak, baloiaren bila orain Andoni Taskon, atzera berriz ere Mikel Saizarrekin. Zer egiten duen atezainak, ez du arriskurik hartu nahi, luze jokatuko du bestein ere. Ez du kontuz orain aria barruan, baita Obieta, hala ere, banderatxoa igoaztukan. Marrasainak jokoz kanpoko posizioan zegoen irudietan duzuen gizon hori. Álvaro Núñezek ez du asmatu baloia urruntzerako orduan, hala ere Amorebietako jokalaria jokoz kanpoko posizioan zegoen. Luze jokatuko du Julen Agirrezabalak baloia Zornotzako zerura. Artola egitxi nahi zuen baloi hori ez da iritsi.
Juan Artola gaurko honetan. Eskerretik arituko da erdilaria. Iaz eskuinetik ikusten genuen aurtik, barrutik jartzen zuen Joseba Etxeberriak. Gaurko honetan eskerretik arituko da Juan Artola. Eskuinetik alboko sakea Amorebietaren alde, barrutik joka dute Mikel Albarorekin. Beste alboko sake bat behartu dute etxekoek. Oso ongi sartu dira partidan, irudietan Joseba Etxeberria Elgoibarra zeneukatenean. Partida berezia berarentzat, Amorebietako entrenatzaile izan baitzen, Teneriferako bide hartu aurretik. Atzera Amorebietak luze jokatu dute, beste behin ere Paredesek urrunduko du arriskua, zelai erdian. Luze beste behin Amorebietako jokalariek, oraingoen bai Álvaro Núñezek. Arrisko urrundu du, ala ere eskerretik erasoan jarraituko du etzeko taldeak. Erdirak eta baloia Bilbao Atletiken area barrura, Kortazarrek baloiari pasatzen utzi dio, mantxo, heldu zaio baloi hori Julen Agirreztabalari. Hortxe irudietan, Obieta duzuenean, Amorebietako golegile nagusia, 3 gol egin ditu denboraldi honetan. Orain irudietan, Iñigo Vélez de Mendizabal, Amorebietako entrenatzailea gustura egongo da, bere taldea egiten ari den denboraldiarekin, lidertzan dira 25 punturekin, Bilbao Atletikek baino puntu bat gehiago dute, alare partida bat jokatzeke dute oraindik ere. Gaurkoan irabaziz gero aurkari zuzen bat aldendu dezakete Iñigo Vélez de Mendizabalen mutilek. Porrot bakarra izan dute aurtengo denboraldian, hori Lezaman jaso zuten, 2-8 joan ziren atzenaldira, gerora alde hori laburtu egin zuen Leitzak, hala ere 3 puntuak Lezaman geratu ziren, gaurkoan errebantxa gozez irtengo dira Zornotzarrak. Luze jokatu du García Dalbenizek, arriskua urrundu du buruz, Amorebietak zelai erdian luze orain, buruz beste behin. García Dalbenizek baloiak ez dauka jaberik, zentzua jarri nahi zion jokaldi horri Juan Artolak, baloia zuzenean Mikel Saizarren oinetara iritsi da. Gaurkoan Andoni Taskon daukagu aurrerari lanetan, iraganastean Taskon zelai erdian aritu izan zen, eta aurrean Iñigo Bake, gaurkoan Joseba Etxeberriak Bakeren altuera baliatu nahiko du, jakin baitaki gaurkoan goitik baloi asko mugituko direla, eta Bake Iñigo Andoni Taskon parkatu baino askozaz ere altuagoa da eta hobeto moldatzen da burukako jokaldietan. Luze jokatu du Álvaro Núñezek, eskerrean Irazabal gaiendu zaio Iñigo Bakeri, beste alboko sake bat izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Motzean jokatuko dute orain Victor San Bartolomerekin, estu asmatu San Bartolomek, luze orain baloia Obietaren bila, abantaia guztia doka Aitor Paredesek, estu arriskurik hartu nahi izan, luze jokatu du. Beste alboko sake bat izango du alde Iñigo Vélez de Mendizabalen taldeak. Irazabalek jarriko du baloia jokoan. Motzean laguntza zeukan, alare Obietarekin jokatzea erabaki du, pasatzen utzi dio baloiari Obietak, ongi babestu du baloia Aitor Paredesek, Álvaro Núñezek parkatu. Beste alboko sake bat etxeko taldearen alde, kontuz horrelako jokaldietan jende asko pilatzen baitute area barruan. Buruz ongi orain Beñat Prados, kontuz atzetik etorrita Amorebietako jokalaria Pradosi gaiendu baitzaio, alare bere alegina mantxo iritsi da gizon honen eskuetara. Taldekidak kokatzen utzi ditu Julen Agirreztabalak, luze jokatuko du Gipuzkoarrak. Baloia eskerre galera, Bake eta Zarrabitia nor baino nor gehiago. Alboko sakea etxeko taldearen alde. Zarrabitiak berak jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du. Baloia Mikel Albaroren bila, Artola baloiarekin. Aurkari singuraturik zegoen Juan Artola, abantaia guzti orain Kortazarretzat, ondarruarrak baloiari irtetzen utzi dio, alboko sakea Leoikumen alde. Luze jokatuko du orain García Dalbenizek, busukitu du baloia, Bakek ongi baliatu du gorputza orain Juan Artolak, Taskonen jokoaren ekimena aldatu nahi zuen, barrurantz egina zegoen Nico Williams, erasoan eskerraldetik Irazabal, ongi bueltatu da defentsa lanetara Nico Williams, arriskua urrundu nahian
Bilbao Atletikeko atzelariak falta egin diote gizon horri. Inigo Bakeri gaurkoan kapitain lanetan. Partida berezia aurrelariarentzat. Urritxen jokatutakoa baita. Lurrera joan da Larruzearen aurrean. Ez du dudarik egin Epaile jaunak. Luze jokatuko orain Beñat Pradosek. Baloiaren bila beste behin ere Inigo Bake. Ongi egon dira atzeko atzelariak. Erdiko atzelariak parkatu. Aimar Sagastibeltzak urrundu baitzuen arriskua. Lare jokos kanpoko posiziotik zetorren. Falta dirazi diote Inigo Bakeri. Ben ez du inork arriskurik hartu nahi. Ez du atzetik jokaturik irten nahi Amorebitak. Luze jokatuko du Mikel Saizarrek. Baloiaren bila Orozko. Buruz ongi Beñat Prado. Zelaierdian baloia berreskuratu nahian taldeetako jokariak. Luze orain Andoni Taskonen bila. Ongi baliatu gorputza Andoni Taskonek jokoaren ekimena. Beste bain ere eskuinalderan aldatu nahi zuen. Baloia Niko Williamsen bila. Arriskua urrundu du Irazabalek. Aldaratze luzea Álvaro Núñezi egokitu zaio. Núñez erasoan erdirak eta Sondiko estarrak. Ongi kokatua zegoen Amoribietako defentsa. Arriskua urrundu dute Zornotzarrek. Bikain jitsi duenean baloia Orozkok. Baloia eskerre galera Obietarentzat. Bueltardia eman du aurrelariak. Eskerrera jokatu du. Baloia beste behin ere area barrura. Arriskua urrundu du Aitor Paredesek. Aldaratze luzea Larruzearentzat. Falta adierazi diote Euskarriari. Partida gogor dator, intentsitatea sartzen dio beti ere bere jokamoldeari. Amorebietak gauzak oso argi dituen taldea da, eta oso argi ikusi da hasierako 10 minutu hauetan. Luze jokatuko orain Julen Agirrezabalak. Baloiaren bila Bake arriskua urrundu du Zarrabitiak. Zelaierdian Artola baloiaren bila. Ongi baliatu du gorputza orain García de Albenizek. Alboko sakea behartu du Gallartakoak. Artolak motzea nahi zuen, alare Bakeren bila García de Albeniz. Buruz beste behin ere Amorietako atzelariak. Baloia jaitxine zuen Orozkok. Oso ongi aurreatu zaio Kortazar. Pradosek jokoaren ekimena eskuinalderantz aldatu nahi zuenean. Beste behin ere oso adi Irazabal. Baloia dagoeneko berdegunean Victor San Bartolome. Jokoaren ekimena eskeralderantz Euskarriak. Pasea luzegia izan da, ez da iritsiko Imanol García de Albeniz. Gaurkoan Zelaierdian Euskarri lanetan Victor San Bartolome. Zelairatu du Joseba Etxeberriak. Oier Zarraga dagoeneko ez dagoelako Bilbao Atletiken lan taldean. Kontratua berritu zuen Bizkaitarrak. Orain lehen taldeko jokalaria da Oier Zarraga. Ezin izango du beste behin ere berriro ere Bilbao Atletikekin jokatu. Jokalari garrantzitsua zen Oier Zarraga aurrera pausoa eman du lehen taldean. Arituko da orain Marcelinoren aginduetara. Arriskua urrundu duenean Bilbao Atletikek. Luze jokatu du atzetik Amorebietak. Baloiaren bila segin Alberto Núñez aurreratu zaio. Alboko sakea izango du alde Bilbao Atletikek. Horietan duzuen jokalariak jarriko du baloia jokoan Álvaro Núñezek. Gaurkoan ez du partida erraza izango Núñezek. Aurrean segin dauka jokalari veteranoa guztiak dakizki. Seginek lana gogotik egin barko du Álvaro Núñezek. Eskerretik Irazabalek jarriko du baloia jokoan. Luze jokatuko du Irazabalek. Baloia Obietaren bila defentsa lanetara etorrita Niko Williamsek. Kanpora bidali du baloi hori. Azken partidako protagonista nagusia duzu orain. Irudetan Niko Williams 2 gol egin zizkion aurreko jardunaldian Porturi. Defentsa lanetan Niko Williams gaiendu egin zaizkio Amorebietakoa. Kontu serdirak eta ongi orain Julen Agirrezabalar. Arasoekin baina baloia urruntzea lortu dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Momentura arte jaunda jabe Amorebieta Urritzen. Luze Mikel Saizar.
Abantaia guztia zeukan Kortazarrek, Orozko gorputza baliatu du, falta adierazi diote aurrelariari. Oso aurrelari indartsua da Orozko. Bere gorpuzkera baliatu nahi izan du Kortazarren aurrean, irudietan Amorebietaren azken aukera ikusi duzuenean. Oso adi Julen Agirrezabala gerora arasoekin, baina arriskua urruntzeko modua aurkitu dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Luze jokatu duenean orain Julen Agirrezabala beste ere, baloia Inigo Bakeren bila, arriskua urrun dute Belez de Mendizabalen mutilek. Kortazarrek luze jokatu du, buruz beste ere. Ea sentzua jartzerik duen Beñat Pradoseko, ongi jokatu du Nuñezekin. Nuñezek baloia area barrura, adi zegoen Mikel Saizar. Baloia atesain veteranoaren eskuetara. Hortxe zenukaten erdirak eta Andoni Taskon zijoan. Baloi horren bila, gizon hori aurreratu zaio. Baloia Zornotzako zerura. Zarrabitia ez da heldu, Artolak luze jokatu nahi izan du Taskonen bila, aurreratu egin zaizkio Andoni Taskoni. Falta adierazi diote orain aurrelariari, Arregiri eginiko falta. Andoni Taskonentzat ere partida beresia honako hau. Bera ere Urritzen aritutakoa baita. Oso harreman ona dute Atletikek eta Amorebietak. Jokalari askok egin dute bidaia batetik bestera. Iragan urtean Antxon Jaso aritu izan zen Amorebietan, orain lesionaturik dago ahoizkoa. Arriskua urrundu dutenean zurigorriek. Luze jokatu Amorebietak, buruz Aitor Paredes zelaierdian. Sentzua jarri dio orain Belez de Mendizabalen taldeak, baloia luze eskuine galera. Ez du taldekiderik arkitu bertan Amorebietako erdilariak. Alboko sakea aterako du García Dalbenizek, baloia Bakeren bila. Ongi orain Mikel Álvaro, Orozko baloiarekin, Mikel Álvaro. Baloia atzerantz. Ubietak baloiari pasatzen utzi dio, kontuz arriskua orain Bilbao Atletiken area barruan erdiraketa eta beste korner bat izango du alde etxeko taldeak. Hortxe duzue segin kapitaina. Esker bikaina duen jokalaria hortxe zendukaten, nolatan utzi dioen pasatzen Ekaitz Molinak, baloi horri atzetik zetorren. Segin, kornerra behartu du kapitainak, berak jarriko du baloia jokoan, eskuin besoa gora beste bain ere. Estrategia jokaldia. Baloia penalti punturantz, arrisko arrundu du Paredesek aldaratzea, Amorebieten ere jaurtik eta jokaldia bukatu behar zuten. Belez de Mendizabalen mutilek horrelase egin dute, alare gizon horren aleginea zerura joan da. Ateko sake izango du alde Bilbao Atletikeko, hortxe duzu errepikapena lehen aldian. Paredesek urrundu du arriskua, bi aldaratze izan ditu alde etxeko taldeak, ez du asmatu Amorebietako jokalariak. Taldekideak bildu ditu Julen Agirrezabalak, luze jokatuko du atezainak. Berdegunea ez dago atzetik jokaturik irtetzeko moduan. Talde biek ez dute arriskurik hartu nahi. Ur asko dago soropilean, asko altzatzen da, pisutsu dago. Gaurkoan oso partida gogorra izango dute jokalariek Urritzen. Ongi orain Andoni Taskon, baloi oso arriskutsua berreskuratu du. Korputzaz baliatzen aurrelaria, barruantz egin du erdiraketa saiakera. Ongi Arregi defentsa lanetan. Keinu egin du orain García Dalbenizek erdiraketa Gaiartakoak. Ez dute arriskua urruntzen asmatu Zornotzarrek, alare aldaratzea Irazabali heldu zaio. Eskerregaleko atzelariak luze jokatu du beste bain ere Obietaren bila. Bularres ongi jeitsi du baloi hori Aitor Paredesek, luze jokatu du atzelariak. Baloiarren bila Williams, sorte pixkatekin baina Arregik atera du baloi hori Irazabal, luze jokatu du beste bain ere. Baloiarren bila Obieta ongi irten da, kontuz. Orain kale egin baitu irteera horretan Julen Agirrezabalak, adi zegoen Aitor Paredes. Beste korner bat izango du alde etxeko taldeak. Hasiera batean ematen zuen gizon horrek
egoera kontrolpean zeukala, gerora saldu egin zaio, irteera hori, hortxe duzu errepikapena, hasiera batean ematen zuen, egoera erabat kontrolpean zeukala Lapraste egin du, gerora oso adi defentsa lanetan Aitor Paredes. Beste korner bat orain Amorebietaren alde. Beste estrategia jokaldi bat, segin jaurtik eta hortxe dituzue Obieta eta San Bartolome nor baino nor, baloia lehen zutoinera errematea. Lehen zutoinan Amorebietako jokalariak, bere alegina kanporako bide hartu du. Hortxe duzue. Beste behin Amorebietako jokalaria burukada zuzenean kanpora. Erritmoa barretu nahi du orain. Julen Agirrezabalak bere taldeari kosta egin zaio partidan sartzea. Hobeto egokitu da Amorebieta. Baloia Zornotzako zerura, buruzukitu nahi zuen baloi hori Inigo Bakek gaiendu egin zezkio aurrelariari. Paredesek ez du arriskorik hartu nahi izan, baloia zuzenean kanpora bidali du atzelariak. Metroak aurrera egin ditu orain. Amorebietak bizkarrean izan dezake arazo bat, oso bizkorra baitira Bilbao Atletikako jokalariak, hala ere Belez de Mendizabalek aurrera pausoa eman nahi izan du, presioa aurrera eraman Bilbao Atletik ito, eta momentura arte bere plana ongi irteten ari da. Barrutinik Ekaitz Molina, eskuin alderantz baloia erdirak eta Orozkok errematea nahi zuen, bigarren zutoinean Amorebietako jokalariak hartu baloia, ongi babestu du Orozkok baloi hori, alare falta adierazi dio epaile jaunak aurrelariari. Ongi babestu azeukan baloi hori hortxe duzue. Errepikapena, erremate saiakera. Amorebietako jokalariak hortze baloia babestu nahian Orozko zarrabiteak jaurtiz ezan, falta adierazi diote Amorebietako aurrelariari. Beste behin ere Agirrezabalak buruzukitu baloia zarrabitiak, baloi horretara ez da iritsiko Orozko. Bere presioa aurrera eramango du Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Luste García Albinzek oraingoan bai baloia irabazi du Inigo Bakek Andoni Taskon eskerregalean. Baloia kanpora bidali du Amorebietako atzelariak. Alboko sakea izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. García de Albenizek jarriko du baloia jokoan. Motzean jokatu orain honetan Artolarekin keinu egin ez zuen Joan Artolak baloia berreskuratu du. Da egueneko Amorebietak kontrasoa nahi du Belez de Mendizabalen taldeak, oso adizegoen orain Kortazar luze jokatu du ondarruarrak, baloiaren bila Inigo Bake, lurrean minartuta geratu da Bake, ala ere jokoak darrai Amorebietan, kontuz arrisko hartu baitu orain Aitor Paredesek luze jokatu du orain honetan, dagoeneko berdegunera bueltatu da Inigo Bake. Beste alboko sake bat Bilbao Atletiken alde, gaurkoan ligako defentsarik onena eta erasoko talderik onena ditugu aurrez aurre. Amorebietak 7 gol baino ez ditu jaso, Bilbao Atletikek 20 egin ditu. Bi estilo guztiz kontra jarri, gaurkoan aurrez aurre Urritzen. Momentu arte partida oso entretenigarria ikusten ari gara. Lehen esan dugu, ezaman jokaturikoan 2-1 galdu zuela Amorebietan, alare neurria oso ongi hartu dio Amorebietak Bilbao Atletiki. Kortazarrek luze jokatuko du orain alboko sakean, baloia Saizarren aria barrura, arriskoa urrondu dute etxekoek, luze jokatu dute Orozkoren bila, kontrolean estu asmatu orain Orozkok baloia breskoatu du Beñat Pradosek jokoan ekimena eskerraldera aldatu nahi zuen Nafarrak, abantaia guztia Zarrabitiarentzat, luze jokatu du eskuinegaleko atzelariak, kanpora baloia inolako dudarik gabe Imanol García de Albenizek.
arte Amorebieta etxean galdu gabe dago, 5 garaipen eskuratu ditu eta berdinketa bat. Beraz gaurkoan ikusten ari garen bezala lan desente izango du Joseba Etxeberriaren taldeak, 3 puntuak eskuratu nahi baldin bat ditu. Hortxe iruditan Nico Williams duzue, falta egin diote Nico Williamsi, oso denboraldi ona egiten ari da Williams anaietan. Txikiena dagoeneko 6 gol egin ditu eta Joseba Etxeberriaren taldeko erreferenteetako bat da Nico Williams. Gaurkoan momentu arte ez dugu askorik ikusi, ez du partida erresa aurretik. Minartuta orain Inigo Bake, lasaitasun eske, hor epaile jauna, Sagasti beltza eta Inigo Bake nor baino nor arituko dira partida guztian zehar. Motzean nahi zuen orain Andoni Taskonek, Bakeren bila jokatu du García de Albenizek, buruz ukitu du baloia Bakek, baloiaren bila orain García de Albeniz, Garro, baloiak ez dauka jaberik, Orozko bera jitxita, luzte jokatu du orain Zarrabetiak, orain Kortazar buruz, alare falta adirazi diote erdiko atzelariari, lurrean minartuta Koldo Bieta, minartu du eskerroinean aurrelariak, hortxe duzu errepikapena, ez du ongi neurtu Kortazarrek, gerora jeusterako orduan falta egin dio Koldo Bietari. Hortxe duzu epaile jauna, momentu arte ez du lan askorik izan, partiak tentsioa badu, indartsu doaz talde bietako jokalariak, alare ez da bat ere gogorra izaten ari, kontuz orain arriskuarekin Amorebietako jokalariek alamodu zurrundu dute arriskua, zurigorriek kontuz eta gola egin du orain Amorebietak partidan aurreratu eginda etxeko taldea. 25. minutuan aurretik da Inigo Belez de Mendizabalen taldea. Hortxe duzue errepikapena eskerrez erdiraketa eta bakarrik Arregik egin du errematea area barruan. 25. minutuan aurretik da Inigo Belez de Mendizabalen taldea. Ez dute asmatu Joseba Etxeberriaren mutilek arriskua urruntzerako orduan, ongi baliatu bere aukera area txikiaren barruan, gizon horrek partidako lehen gola egiteko. Amorebietatik 26. minutuan, Amorebietak bat, Bilbao Atletikek huts. Dagoeneko baloia jokoan Urritzen, baloi luze orain Nico Williamsen bila, oso adi Amorebietako atzelariak arriskua urruntzerako orduan. Ariaren paretik alboko sakea izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Beste alboko sake bat behartu du orain Joseba Etxeberriaren taldeak, oraingoan Kortazar izango da geortitzailea. Oso sake luzea dauka Kortazarrek, hori baliatu nahiko du Elgoibarko entrenatzaileak. Iruditan Ondarroarra, baloia luze Kortazarrek Bakeren bila, arriskua urrundu du alare Belez de Mendizabalen taldeak. Álvaro Núñezek jarriko du baloia jokoan. Ongi jokatu du San Bartolomerekin, atzera Álvaro Núñezek presionaturik Sondikostarra, luze jokatu orain Aitor Paredesek, kontrolean ongi orain Amorebietako atzelaria, luze jokatu dute orain Orozkoren bila, bantaia guztia dauka Aitor Paredesek, ez du arriskurik hartu nahi izan. Baloia kanpora zuzenean Amorebietaren aldeko alboko sakea.
Lehen esan dugu oso jokamolde definitua daukala Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Momentu arte bikain ari dira euren plana berdegunera eramaten. Zurrundu du arriskoaren Zarrabeitiak, luze baloia Taskonen bila, abantaila guztia Amorebetako atzelariek dute, Taskon presioan, ongi irten dira presio horretatik, baloia atzelan Zarrabeiterentzat, luze jokatu nahi zuen Taskonen presioa ona izan da, baloia Zornotzako zerura, buruz itxidu baloia Álvaro Núñezek, ongi aurreratu denean orain Álvaro Núñez eskuinean Nico Williams doka, berarekin jokatu Zondikostarrak, luze jokatu nahi zuen Nico Williamsek, oso adi orain Irazabal defentsa lanetan. Kapitaina duzue iruditan, segin, arkoan lan ilun anitz egiten ari da. Inigo Bake Williamsekin jokatu du, atzean Núñez dauka, Williamsen erdiraketa saiakera, alboko sakea behartu du eskuinegaleko aurrelariak. Beste behin ere Kortazarrek jarriko duenean baloia jokoan. Luze jokatu du Ondarrutarrak, baloiaren bila. Bake, Taskonek berreskuratu nahi zuen baloiari abrea barruan, lurrera joan da Andoni Taskona, arriskua urrundu orain Amorebetako defentsak, ongi orain Beñat Prado erdiraketa Naparrak zuzenean Mikel Saizarren eskuetara. Oso seguro orain atezain veteranoa Andoni Taskonekin hizketan Mikel Saizar, taldekideak bildu ditu, baloia Zornotzako zerura, kontrolean estu asmatu Álvaro Núñezek, alare sorte izan du, Kortazarrek eskerrera jokatu du García Dalbenizekin, luze García Dalbenizek, ongi kokatua beste behin ere Amorebetako defentsa, aldaratze luzea García Dalbenizentzat, barrurantz egin ez zuen García Dalbenizek, atzeran utzi du baloia, Amorebetak berreskuratu du baloia, larek gutxi iraundio baloia betzak, Belez de Mendizabalen taldeari, ordu erdia betea dugunean, gogoratu 26. minutuan, partidan aurretik jarri dela etxeko taldea. Estu nahi zuen orain Orozkok, ongi egin dio aurre Kortazarrek, bere taldearen aldeko alboko sakea behartu du, Juan Artola atzera jokatu du García Dalbenizekin, ongi babestu du baloia Andoni Taskonek, bikain orain aurrelaria, Núñezekin jokatu du Nico Williams, aurrean segin dauka Nico Williamsek, zer egiten duen Williamsek, atzerantz jokatu du Núñezekin, barruantz Sondikostarrak eskerrez erdiraketa ez da iritsi Inigo Bakea, arriskua urrundu du Amorebetako taldeak, keinu egin du orain García Albenizek, eskerretik erasoan Bilbao Athletic, ongi oso indartsu etorri da Zarrabeitia defentsa lanetara, baloia zuzenean kanpora bidali du gizon horrek, oso serio Inigo Belez de Mendizabalen taldea defentsa lanetan, esan dugu mailako defentsarik onena dela, eta horren errakustaldea ematen ari dira momentu arte. Irudietan Mikel Álvaro veteranoa duzuenean, kalitate ikaragarria duen jokalaria. Atzetik etorrita Kortazarren falta argia Mikel Álvarorentzat. Horrelako faltak urrea dira Burritxeko taldearentzat. Taldekideak bidu ditu Mikel Saizarrek, luze jokatuko du atezainak, baloiaren bila Koldo Bieta, ongi neurtu du Bietak, ez da iritsi aldaratze horretara Orozko, buruz ukitu dute baloia, ongi orain Núñez, zelai erdian Victor San Bartolome, baloia galdu du San Bartolomek, erasoan beste behin ere Amorebieta, erdiraketa Iker Seginek, Kortazar eta Obieta nor baino nor, falta adirazi diote Koldo Bietari, Barreka aurrelaria, Amorebietako golegile nagusia.
Oraingo honetan Kortazarrek gain hartu dio, eta horrez gain falta adierazia zioten aurrelariari. Dagoeneko luze jokatu duenean Julen Agirrezabalak, Obi eta beste bain ere baloiarekin. Erasoan Amorebieta, seginen laguntza zeukat barrutik Orozkorekin jokatu nahi izan dute. Ongi babestu du baloi hori Aitor Paredesek. Baloia mantxo-mantxo gizon horren eskuetara. Luze Agirrezabalak. Estu gine urtoraingoan Inigo Bakek atzetik etorrita. Falta egin duenean Andoni Taskonek. Ez da partida erresa izaten ari Andoni Taskonentzat, frustrazioa nabari zaio aurrelariari. Oso baloi gutxi ukitzen ari da, lan beltzugari egiten. Momentura arte ez du partidan bere tokia aurkitu Andoni Taskonek. Azken jardunaldian gola egitea lortu zuen, alare Marrasainak banderatzoa gora altxata zeukan, eta balio gabe utzi zuen Andoni Taskonen gola. Kontuz arriskoa orain aria hartzean, jaurtik eta Zornotzako zerura. Ez dute birritan pentsatzen Amorebietako jokalariek. Are hartzean daudenean jaurti egiten dute inolako dudaizpinik gabe. Jokaldiak bukatzen dituzte, gerora euren tokiak hartzen dituzte atzean. Luze Julen Agirrezabalak, baloiaren bila San Bartolome, beste bain ere oso ondartsu Amorebietako defentsa. Zarrabetia abantairekin, baloia kanpora bidali nahi zuen, alare ez dio baloiari irteten utzi. García Dalbenizek, Beñat Prados, Makoaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi zuen Beñat Pradosek, kale egin du pasean, ateko sakea izango du alde Amorebietak. Ordulariari segundotxoak marruskatzen orain Mikel Saizar, veteranoa da atezaina, eta hortxe orain golaren errepikapena eskerretik. Erdiraketa Aitor Paredesek ez du asmatu baloia urruntzerako orduan, aria txikian bakarrik zegoen Arregi, eta ez du kale egin. Luze baloi orain Amorebietak, Paredesek arriskua urrundu duenean. Leia zelai erdian orain, baloia jeitsi dute orain atzelariek, luze eskeralderantz, buruz beste bain ere Paredes kontrolak alde egin dio Amorebietarako jokalariari, alare oso askar berreskuratu dute baloia. Eskuinetik erasoan Mikel Álvaro, aria barruan sartuko da veteranoa atzetik, García Albeniz dauka aria txikian, Mikel Álvaro jaurtik eta sekulako gelditua egindu Julen Agirrezabalak. Bakarrik joan da gizon hori eskuinegaletik, aria barruan sartu da, aurrera egiten utzi diote, aria txikiaren parean zegoen jaurtik eta egindu Mikel Álvarok, erantzun bikaina eman dio gizon horrek. Julen Agirrezabalak bere taldea eusten ari da atezain gipuzkoarra. Kornerra izango du oraingo honetan, eskuinetik Amorebietak motzean jokatu dute, erdiraketa zuzenean Agirrezabalaren eskuetara. Harin irten nahi zuen Bilbao Atletikek, ongi bueltatu dira defentsa lanetara, Inigo Belez de Mendizabalen mutilak. Luze orain Agirrezabalak, buruz ongi Andoni Taskon, baloia babestu nahian Amorebietan, Mikel Saizar oso adi, baloia luze orain Orozkoren bila, bikain jokatu du Obietarekin, kontuz erasoan baita Amorebieta, baloia eskerrerantz, botea egin dio, alare area barruan Obietari heldu zaio. Baloi hori arriskua aldentzea lortu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Oso gutxirekin arriskua eramaten du Agirrezabalaren are hartzera Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Eskerrez erdirak eta orain Nico Williamsek, mantxo Saizarren eskuetara.
taldekideak bildu ditu Saizarrek hortxe duzuenean. Mikel Alvaroren aukera atetik. Zijoan García Dalbeniz aurrera egiten utzi dio Kortazarrek. Eta sekulako gelditu egin du Julen Agirrezabalak. Baloia zelai erdian berreskuratu duenean etxeko taldeak. Bueltatu da defentsalanetara Victor San Bartolome. Alboko sakea izango du alde etxeko taldeak. Kalitate handiko jokalariak dira Bilbao Atletikekoak. Alare gaurkoan berdegunea ez dago egoera onenean. Eta hori abantaila izan daiteke Amorebietarentzat. Oso talde indartsua da, intentsitate ugari jartzen duena. 80 minutuetan berdegunea horrela izatea guna da eurentzat Bilbao Athletic bezalako talde baten aurrean. Gainera euriak ez du etenik ematen Bizkaialdetik. Berdegunea oraindik eta pisutsuago jarriko da minutuak pasa ala. Partida oso gogorra ikusten ari gara Urritxetik. Eskuinetik baloia jokoan jarriko du Zarrabitiak. Orozkoren bila Zarrabitia, soarte pixkatekin baina guzti jokatu du Orozkok, abantaia guztia Paredesentzat, motzean jokatu du Kortazarrekin kontrola, ongi Kortazarrek guzti jokatu Artolaren bilal, buruz Juan Artola, tikitaka nahizuen Bakerekin, intentsitate handiz berreskuratu du baloia, oso askar Amorebietak, erasoan Inigo Belez de Mendizabalen taldea, segin, atzera jokatu dute baloia luze eskerralderantz beste baina ere, ez zegoen bertan Amorebietako jokalaririk. Dagoeneko baloia jokoan jarri du Julen Agirrezabalak, aurkien paretik García Dalbenizek luze. Ongi gurutzatu da Zarrabitiak, Hontuzaren kale egin baitu pasean Mikel Alvarok, alari oso aldi zeuden bere taldekideak. Baloia atzera Mikel Saizarren bila. Luze jokatuko du Atezainak. Baloiaren bila, Koldo Bieta buruzukitu horrelariak baloi hori. Aurre hartu dio orain Orozkori Paredesek, baloia jaitsi nahi zuen Williamsek, aurkariz inguraturik zegoen Nico Williams. Saizarrek luze jokatu duenean beste behin. Segin, keinu egin du veteranoak. Aurrera Seginek, eskerre zerdirak eta Obietaren errematea oso behartua. Arazoekin baina baloi hartzea lortu du Julen Agirrezabalak. Hortxe duzue, abantaila guztia zeukan. Agirrezabalak bote arraroa egin dio berdegunean Gipuzkoarrari, alare, ez da arriskurik izan jokaldi horretan. Atzera jokatu du García Dalbenizek, Beñat Prados, keinu egin du Nafarrak. Jokoaren ekimen eskuin aldera aldatu du Pradosek. Álvaro Núñez, jokoaren ekimen eskerralderantz aldatu nahi zuen. Mikel Alvarok bere burua lurrera botata ekidin du pase hori, alare alderatzea Pradosi suertatu zaio, kale egin du orain Nafarrak pasean, arrisku hartu zorain. Amoreta kontuz aria barruan berreskuratu baitu baloia Juan Artolak, ala modu zurrundu du arriskua etxeko taldeak, Beñat Pradosek gerora kale egin duenean pasean. Motzean jokatu du Obietak, luze Zarrabitiak, ez du pasean asmatu, Orozko presioa luze jokatu du eskuinaldean Álvaro Núñezek, bere pasea alegina luze egia izan da, ez da baloi horretara iritsi Nico Williams. 2 minutu tardi geratzen direnean atsedenaldira heltzeko momentura arte Amorebieta garaie Urritzen. Baloiarekin Koldo Bieta ongi gurutzatu da Aitor Paredes, baloia berreskuratu du atzelariak, Williamsekin jokatu du tikitaka bien artean, ongi orain Bilbao Athletic baloia luze eskuinalderantz,
Nico Williams irelduko da baloi horretara askerean, ez da iritsi. Kontrola egitera. Alboko sakea. Etxeko taldearen alde. Oso gutxi ikusi dugu lehen zati honetan, momentura arte gizon hori Nico Williams. Baloi orain kanpora bidali duenean, metroak irabazten pixkanaka. Amorebieta. Partida gogortzeak omen izaie Belez den Mendizabalen mutilei. Momentura arte euren plana bikain eramaten ari dira berdegunera. Seginek jarriko duenean baloia jokoan. Luze kapitainak. Orozko buruz. Baloiaren bila obietak. Alamoduz urrundu du arriskua. Álvaro Núñezek. Burroka orain zela erdian. Bere burua lurrera bota eta urrundu du arriskua. Iñigo Bakek. Falta. Orain Bilbao Atletiken alde. Lehia ugari izaten ari da Iñigo Bake partidan, ez da partida bat ere erraza izaten ari. Amorebietan jokaturiko jokalariaren zat. Seginek jarriko du baloia beste bain ere. Dokoan, keinu egin du kapitainak. Luze jokatuko du. Buru sobieta. Luze orain. Zela erdian Amorebietako jokalariak gain hartu dio Orozkori Paredesek. Arazoekin baina paseatzera Beñat Pradosek falta adirazi duenean gizon horrek. Epaile jaunak. Erlojuari begiratu dio. 45. minutura heltzeko sorian garenean. Luze jokatuko du Julen Agirrezabalak. Baloia Zornotzako zerura. Buru sukitu baloia Paredesek, area barruan Andoni Taskon borrokan. Ongi Amorebietako jokalariak defentsa lanetara. Epaileak txistua jo berri duenean, jokalariak aldageletara doaz, guk ere atxeden hartuko dugu jaun Andreok. Minutu gutxi barru, bueltan gara.
bueltan da gaude dagoeneko Jaun Andreok bigarren zati hasteko. Segundo eskaz geratzen direnean gogoratu dezagun momentura arte Amorebieta garaile izaten ari dela hemen Urritzen. 25. minutuan Arregik egin du momentura arte partidako gol bakarra dena. 22 protagonistak berdegunean kokaturik daude, epaileak txistua noiz joko zain. Bigarren zatiko 45 minutuak hastear daude. Gogoratu dezagun, bigarren B mailako lider eta bigarren postuan dauden taldeak direla. Amorebieta lidertzan da 25 punturekin, Bilbao Athleticek 24 dauzka. Gauzak horrela bukatuz gero 28rekin lirateke Inigo Belez de Mendizabalen mutilak eta Joseba Etxeberriarenak, baino partida bat gutxiago izango lukete. Beraz, aurkari zuzen bat urrunduko lukete. Bigarren zatia hasi denean erasoan da Amorebieta. Ekaitz Molinaren erdiraketa saiakera estu asmatu. Erdilariak ateko sakea izango du Bilbao Athleticek alde. Partida oso gogorra ikusten ari gara. Urritzetik berdegunea ez dago egoera onenean, pisutsu dago soropila eta horrek kalte egiten dio Joseba Etxeberriaren taldeari. Hobeto egokitzen dira egoera honetara Amorebietako jokalariak. Obieta orain presioan zijoanean, alboko sakea aterako du eskerretik Imanol García Dalbenizek. Dagoeneko baloia jokoan jarri dute, buruz ukitu nahi zuen baloi hori Artolak, metroak irabazi ditu Joseba Etxeberriaren taldeak. Ematen du entrenatzaileek ez dutela aldaketarik egin atsedenaldian, beraz hasierako 22 protagonista berberek jarraitzen dute berdegunean. Orozkok baloia buruz ukitu duenean, Obietarekin jokatu du aurrelariak, eskerretik laguntzan segin. Aurrean Nuñez dauka erdiraketa arriskutsua seginek, adi zegoen Julen Agirrezabala. Ongi bueltatu dira aldagelatik Amorebietako jokalariak. Lehen zatiko bolada horri jarraipena eman nahi diote Belez de Mendizabalen mutilek. Eskerretik erasoan ari denean García Dalbeniz kale egin du Gallartakoak pasean, luze jokatu nahi zuten orain Orozkoren bila, aurre hartu dio Kortazarrek baloiarekin eskuinean. Álvaro Núñez laguntza eske, Álvaro Núñez presioan, Ekaitz Molina luze jokatu du. Sondikostarrak buruz orain Nico Williamsek baloia berreskuratu du Amorebietak, alare gutxi iraundio baloia betzak etxeko taldeari. Luze Núñezek eskerrera pasea Beñat Pradosek, oso gutxi ikusi dugu Euskarria lehen zatian, eta hori ez dira albiste bat ere onak Joseba Etxeberriaren taldearentzat. Talde honetako gida da Beñat Prados, kontu zain area barruan Artolak arriskua izan bailetzake. Arriskua urrundu dute ala moduz etxeko taldekoek. Partida oso serioa jokatzen ari dira Belez de Mendizabalen mutilak atzean. Lehen esan dugu ligako defentsarik onena direla eta hori erakusten ari dira. Erasoan orain Koldo Obieta area hartzean, jaurtik eta Obietak kornerra behartu du aurrelariak. Bigarren zatiko lehen kornerra izango du alde Zornotzako taldeak. Hortxe uzue Orozkoren pasea, are hartzean plantatu da Koldo Obieta, keinu egin du jaurtik eta horrek Aitor Paredesen bularrean jo du. Kornerra izango du alde Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Luzea jaurtik eta lanetara. Rematerako esperoan, Amorebietako lau jokalari, Bilbao Athleticeko guztiak defentsalanetan. Arriskua urrundu dute orain lehen dutuenetik
Joseba Etxeberriaren mutilek, baloia abantaia guztia Saizarrentzat, luze jokatu du atezainak, buruz ongi orain Paredesek, falta adirazi duenean orain, epaile jaunak gizon horri eginiko falta. Esta partida bat ere erraza izaten ari, Aitor Paredesentzat lana pilatzen ari zaio erdiko atzelariari, haren momentu arte serioari da. Irudietan, Inigo Belez de Mendizabal duzuenean, posik izango da entrenatzailea, bere taldea ematen ari den irudiarekin. Arriskua urrundu nahian, beste ere Aitor Paredes ez da iritziko bertara, Álvaro Núñez alboko sakea izango du alde txeko taldeak, presarik gabe. Amorietako jokalariak orain, pixkanaka, ordulariari segundotxoak marruskatzen, luze jokatu du Iker Seginek, baloia babestu nahian Obieta atzera jokatu Seginekin, etorri da defentsa lanetara Victor San Bartolome, beste alboko sake bat, Amorebietaren alde. Iruditan, pentsakor, Joseba Etxeberria, Elgoibarko Oiarra. Intentsitatea eskatzen bere jokalariei abisatua zuen, Amorebieta oso talde arriskutsua dela, oso intentzo jokatzen dutela, intentsitate handia sartzen diotela partidari momentu oro. Momentu arte, Elgoibarko entrenatzaileak esandako guztiak betetzen ari dira. Buruz orain Inigo Bake ez da iritsi bertara, San Bartolome Seginek luze jokatura zuen eskergaletik, baloia zuzenean Agirre Zabalaren eskuetara. Hotzean jokatu nahi du Núñezek, berarentzat joa pasea, dagoeneko Ekaitz Molina presioan, luze orain Álvaro Núñezek. Baloiaren bila, Bake, gain hartu dio defentsak, buruz orain Irazabal, buruz baita Beñat Prados, zentzua jarri nahian orain, Nico Williams, San Bartolomek, luze jokatu nahi zuen, Taskonen bila, Seginek baloia kanpora bidali duenean. Gogotik egiten ari da lan, gaurkoan kapitain veteranoa Iker Segin. Atzetik etorrita falta egin dio Obietak Beñat Pradosi, eta horrelako jokaldiak baliatu beharko ditu Joseba Etxeberriaren taldeak. Momentura arte ez du aurkitu Mikel Saizarren aria barrua ikusteko modua. Geldikako jokaldiak baliatu beharko dituzte arriskua sortzeko. Hortxe duzu errepikapena, atzetik eitorrita, Bietak falta argia egin dio Beñat Pradosi. Tentsioan talde bietako jokalariak gurpila eman dio erdiraketa horri García de Albenizek, baloia zuzenean mantxo, Mikel Saizarren eskuetara. Presarik gabe atezain veteranoa, taldekideak bildu ditu, baloia berdegunera, luze jokatu du Obietak buruz, Ekaitz Molina atzera jokatu du Seginekin, pasea sakonean Obietarentzat, ongi gurutatu da orain Victor San Bartolome, metroak irabazten orain Inigo Belez de Mendizabalen taldea. Lehen esan dugu Amorebietak neurria hartu aziola Bilbao Atletiki Urritzen, bi taldeek Urritzen jokatu dituzten partietan 6 garaipen eskuratu ditu Amorebietak, berdinketa bat eta porrot bakarra. Beraz, neurria oso hartu badiote etxean behintzat Lezamako taldeari. Lezaman gogotik sufrituta irabazi zuen Joseba Etxeberriaren taldeak, momentu arte porrot hori da ligan jaso duen bakarra. Zornotzako taldeak errebantxagosez zelairatu dira gaurko arratsa honetan, momentu arte gauzak bikain irtetzen ari zaizkie. Baloia jokoan jarriko du Zarrabetiak, luze jokatu du Orozkoren bila.
Buruz, Beñat Prados, kale egin du orain, ahaleginean San Bartolome. Gaitz Molina, keinu egin du San Bartolomeren aurrean, falta adierazi diote Victor San Bartolomeri zelai erdian. Gizon horri Ekaitz Molinari eginiko falta ahalegina. Baloia, area barrura sartzeko baliatuko dute Belez de Mendizabalen mutilek. Esian, Nico Williams gainotzeko guztiak defentsa lanetan. Baloia, area barrura buruz ukitu dute baloia Amorebietako jokalariek, ala moduz urrundu du Arrisko Artolak, alare falta adierazia zuen. Epaia honak Amorebietako jokalariak eskuaz ukitu baitu baloia. Baloia dagoeneko jokoan. Bakek buruz ukitu baloia, arriskua urrundu nahian. Amorebietako atzelariak. Beste alboko sake bat izango duenean alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Intentsitateak pixkat bera egin du bigarren zati honen hasieran behintzat. Oso zaila zen lehen zatiko maila eta abiadura mantentzea. Dutuek aurrera egin ahala nekea nabaritzen joan barko dira talde bietako jokalariak. Saizarrek luze jokatuko duenean baloia Zornotzako zerura. Ez du asmatu baloia jotzerako orduan atezainak. Bere ahaleginaz zuzenean kanpora joan da, aulkian mugituko duenean Joseba Etxeberriak. Victor San Bartolome eta Inigo Bake aulkira, berdegunera Juen Urain Usufiarra. Juen Urain 28 egun eta gero berdegunean da beste behin ere. Iskiotibialetan lesioa izan zuen Juen Urainek, gerora bakartuare egon da, gaurkoan minutuak izango ditu. Berriro ere, Sansen aurka jokatu zuen bere azken partida Juen Urainek. Ordukoan gola egitea lortu zuen Imanol García de Albenizen erdiraketa bat baliatu eta gero, ea gaurkoan sortearik duen Juen Urainek. Ezkerretik orain, alboko sakea izango duenean alde etxeko taldeak. Luze jokatuko du Iker Seginek. Orozko kukitu du baloia buruz, Obieta zigoan aldaratzeren bila. Diarrak kurrundu du arriskoa buruz, ongi aldaratze luzera. García de Albeniz baloia berreskuratu duenean Amorebietak. Ongi gurutzatu da orain. Hortazar Ondarroarra. Alboko sakea Lezamako taldearen alde. Egiteko agindu dio Marrastainak Imanol García de Albenizi. Luze jokatuko du Gallartakoak. Ongi hartu du orain aurre Mikel Albarok. Gaitz Molinak ongi loratu du baloia. Pasea barrurantz Mikel Albarok, ongi orain defentsa lanetan Lehoikumeak. Ez da Admonit askon iritsi baloi horretara. Atzera pasea Saizarrentzat. Baloiaren bila buruz ongi Orozko. Baloia loratu egin orain Mikel Albaro. Falta adierazi diote Orozkori. Baloia orain zuri-gorria izango da. Gogotsuari da Orozko baloi guztiak borrokatzen ditu. Aurrelariak gorpuzkera ikaragarria dauka eta indar hori baliatzen saiatzen da momentu oro. Luze jokatuko duenean orain Julen Agirreztabalak baloia eskuinalderantz. Jusuf Diarra gaiendu da buruz. Ongi orain Juan Artola, baloiaren bila Juen Urain, aiartzean Juen Urain, falta adierazi diote Durangarrari, kexu da Juen Urain. Alare epaia oso gertu zegoen, argi ikusi du falta egina zuela gizon horrek. Hortxe duzue
Falta hori, Irazabalek salto egin du, Juenek ez. Falta adierazi du epaile jaunak. Saizarrek taldekideak bildu dituenean luze jokatuko du atezainak. Baloiarren bila Koldo Bieta gain hartu dio Beñat Pradosi. Aldaratzea Orozkorentzat. Eskuinetik erasoan orain Amore Bieta. Atzean utzi du García Dalbeniz, ongi etorri da laguntzan Juan Artola. Baloiak estu jaberik orain Urritzen. Area barruan sartu da Amore Bietako jokalariak. Falta eskatzen zuen Aitor Paredesek. Estu alakorik adierazi epaile jaunak. Álvaro Núñez. Luze jokatu du Sondiko Estarrak. Buruz Irazabal gaiendu zaio Andoni Taskoni. Aluko sakea behartu dute Zornotzarrek. Irudietan Bilbao Atletikeko golegile nagusia zegoenean Nico Williams 6 gol egin ditu dagoeneko. Nico Williamsek momentura arte ez da partidan bere tokia aurkitzen ari. Minutu bete direnean bigarren zati honetan momentura arte markagailuan aldaketarik ez. 25. minutuan Arregik eginiko golak balio du oraindik. Leian orain zela erdian ongi keinu teknikoan Nico Williams zentzua jarri nahi dio jokaldeari eskerretik orain García Dalbeniz. Presioan Mikel Álvaro. Keinu egin du Imanolek, barrutik jokatu du Beñat Pradosekin. Eazter egiten duen Bilbao Atletikeko gidak. Baloia eskerraderantz Juan Artolarentzat. Erdirak eta saiakera Juan Artolak. Marrasainak banderatxoa igoa zuen. Jokoz kanpoko posizioan zegoen Juan Artola. Aurreko partidan Porturen aurkakoan aulkian utzi zuen Juan Artola. Joseba Etxeberriak gaurkoan beste behin ere hasieratik ari da eskerrera botata. Momentura arte ez du bere tokia aurkitu partidan. Langila da oso Juan Artola. Hala ere, gaur ez da bere arratxik honena izaten ari. Erasoan ari denean Amore Bieta, Mikel Álvaro area barruan, baloia loratu egin du, buruz urrundu du arriskua. Núñezek aukera argia izan duenean Ekaitz Molinak erdira urrundu du. Baloi hori Núñezek aldaratzean Ekaitz Molinaren jaurtik eta hortxe ikusiko duzue. Errepikapena baloia loratu du. Mikel Álvarok buruz urrundu du arriskua. Núñezek Ekaitz Molinaren jaurtik eta hori Zutoinetik oso gertu galdu da. Álvaro Núñez orain oso ongi gurutzatu da. Atzetik landuko du jokaldia Joseba Etxeberriaren taldeak. Keinu egin du García Dalbenizek, lerroak apurtzen Gaiartakoa, pase askarrera Juan Artolaren bila, ari hartzean Juan Artola, erdirak eta heltzerik duen Andoni Taskonek Zutoinera. Baloia gerora aldaratzean oso adi Mikel Saizar. Aukerarik argiena Bilbao Atletiken. Oinetan ez da heldu gizon hori hortzen duzu errepikapena. Baloia ukitu duena Irazabal izan da, Zutoina aurkitu du baloi horrek gerora aldaratzean oso adi Mikel Saizar atezaina. Sustoa orain Amore Bietako jokalarien gorputzean gora egingo du orain Bilbao Atletikek. Ongi aurreratu da orain Amore Bietako atzelaria, Obieta baloia babestu nahian. Atletik etorrita falta adierazi diote Kortazarri. Kexu da Ondarruarra, partida zaila izaten ari da. Aurkari zitalak dauzka aurrean. Bai Orozko, baita Koldo, Obieta ere gorpuzkera handiko aurrelariak dira. Gorpuzkera hori oso ongi baliatzen dutenak. Lan zaila egokitu zaio gaurko arratzonetan Kortazarri. Amore Bietak motzean jokatu duenean, luze orain Saizarren pasea.
Ez da iritsi defentsalanetara Beñat Prado, salare alboko sakea behartu dute Amorebietakoek. Posizioak, tokiak berreskuratuko dituzte Belez de Mendizabalen mutilek. Eskuinetik Zarrabeitiak, baloia jokoan jarriko duenean, alare lehenik eta behin aldaketa izango dugu Urritzen. Iker Bilbao Larrabetzuarra zelairatuko da Ekaitz Molinaren ordez. Aukera argia izan du Ekaitz Molinak. Bigarrena egiteko, orain aulkira doa, bere tokian hortxe duzuen gizona Iker Bilbao Larrabetzuarra. Amorebieta erasoan denean, ongorain defentsalanetan Juan Artola, erdiraketa Zarrabeitiak eskuinetik, ez da baloi horretara iritsiko Álvaro Núñez. Alboko sakea izango du eskerretik orain Amorebietak, metroak irabazten etxeko taldea. Hortxe errepikapena Paredesek urrundu du arriskoa buruz, ez da bertara iritsi Álvaro Núñez. Seginen erdiraketa buruz Álvaro Núñez, jarra, arazoekin orain baloia urruntzeko Etxeberriaren taldea. Luze Kortazarrek, baloia buruz ukitu du Juen Urainek, bakarri zegoen Durangarra, presioan orain Andoni Taskon. Luze jokatu duenean Saizarrek, buruz ongi orain Beñat Prados, ongi keinu teknikoan Mikel Álvaro. Veteranoa da Mikel Álvaro, ez du gaztetan zeukan erresistentzia esabiadurarik, alare teknikoki jokalari bikaina da. Buruz ongi orain Diarra, ez da iritsi baloi horretara Juan Artola. Iker Bilbaok eskuinera jokatu duenean, baloia galdu du Beñat Pradosek. Mikel Álvarok atzera jokatu du, Larruzea kale egin du pasean, alboko sakea izango dorain Joseba Etxeberriaren taldeak. Lehen esan dugu Amorebietak momentura arte etxean ez duela partidarik galdu, bikain hartu badiote neurria Urritzeri, eta hori argi asko uzten dute emaitzek. Horrezko baloia buruz ukitu nahi zuenean Mikel Álvaroren jaurtik eta Julen Agirrezabalaren erantzuna ezin hobea izan da. Oso ongi beste behin ere Bilbao Atletikeko atezaina, hortxe duzuenean errepikapena Orozkok atzean utzi nahi zuen baloia, bigarren lerrotik etorrita Mikel Álvaroren saiakera, Agirrezabalaren erantzuna bikaina izan da. Orain Bilbao Atletik erasoan ari denean, atzera Artolak Beñat Pradosekin jokatu du, Paredesekin jokatu du Pradosek, baloia eskerrera Aitor Paredesek, ongi kontrolean García Dalbeniz, erdirak eta García Dalbenizek bere burua lurrera botata, kornerrera bidali du baloia Aimar Sagasti Beltzak. Kornerra izango du alde Bilbao Atletikek, aulkia mugituko duenean Joseba Etxeberriak, Luengo Zornotzarra eta Niko Serrano berdegunera, Andoni Taskon eta Kortazarra aulkira. Bakartua egon eta gero Luengo taldera itzuli da, Niko Serranok dagoeneko Porturen aurkako partidan izan zituen minutuak. Kornerra Bilbao Atletiken alde, García Dalbenizek jarriko du baloia jokoan. Lasaitasun eske orain epaile jauna. Paredes eta Iker Bilbao nor baino nor gehiago, hortxe duzue Luengo Zornotzarrare, berarentzat ere partida oso berezia. Etxean jokatzen ari baita. Biltzeko agindu die Diarrari eta Larruzeari, epaile honak lasaitasuna nahi du
area barruan, tentsioa nabari da, erdirak eta Garzia Dalbenizek, arriskua urrundu du Arregik, aldaratze luzea Beñat Prado zentzat, erdirak eta Naparrak, bigarren zutoina nesta iritsiko Juen Urain, baloiarekin eskuan Mikel Saizar. Presarik gabe, Amorebietako atestain veteranoa. Taldekideak bildu ditu, baloia Zornotzako zerura. Ongi gaiendu da hor Garzia Dalbeniz, barrutik Artolarkin jokatu du, pasea eskeralderantz Niko Serranorentzat. Williams area barruan, eazer egiten duen Niko Williamsek erdirak eta Saizarrek urrundu du arriskua. Ukabilez, osoa di orain. Amorebietakoak, biste korner bat orain. Bilbao Atletiken alde gora egindu Joseba Etxeberriaren taldeak. Berdinketa nahi du. Talde zuri-gorriak ongi ari dira orain. Erdirak eta eginduenean Williamsek Ukabilez urrundu nahi zuen arriskua. Saizarrek aldaratzean. Gainera etorri saio oso azkar Iker Iloa Álvaro Núñeztik kornerra behartu du Sondikostarrak. Beste gola aukera bat. Bilbao Atletiken alde, kornerra oso pasatzoa. Jaurtiketa eta gola Jaun Andreok berdinketa egin du Beñat Pradosek. 70. Minutuan berdintzea lortu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Korner bat baliatu du partida berdintzeko bakarrik egin du errematea aria txikian jokalari naparrak hortxe duzue. Errepikapena bigarren zutoinean Artolak ukitu du. Baloia buruz, area txikian Beñat Pradosi. Heldu zaio baloi hori, naparrak ez du parkatu. 71. Minutuan Amorebietak bat, Bilbao Atletikek bat. Partida desberdin bat hasten da. Orain Jaun Andreok 20 minutu. Aurretik markagailuan berdinduta. Bi taldeak gora egingo du orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Buruz urrundu du arriskoa orain Luengok. Ongi orain Zornotzarra eskerretik erasoan Garzia Dalbeniz. Animoa eman dio gol honek Joseba Etxeberriaren taldeari sakonean. Pasea Niko Serranorentzat. Erdirak eta Niko Serranok errematea eta partida irauli egin du Bilbao Atletikek Jaun Andreok. Partida irauli egin du minutu bakarrean Niko Serranoren erdirak eta Juen Urainek ez du parkatu buruz. Partida soratu egin da Urritzen, hortxe duzu errepikapena Niko Serranoren erdirak eta Juen Urainen burukada Durangarrak ez du parkatu. Partida irauli egin du minutu bateko tartean Joseba Etxeberriaren taldeak. 72. Minutua Urritzetik, Amorebietak bat, Bilbao Atletikek bi. Hortxe duzue protagonistetako bat, Niko Serrano. Orain Berez de Mendizabalek taldea aldatuko duenean, Aldalur eta Etxaburu berdegunean, Mikel Álvaro eta Zarrabetiak utziko dute euren tokia. Minutu bateko tartean gauzak erabat aldatu dira, partida erabat kontrolpean zeukan. Amorebietak kosta egiten zitzaion Joseba Etxeberriaren taldeari golaukerak egitea, hori erabat aldatu egin da 70. Berdinketa lortu du Beñat Pradosek. Gerora minutu eskasean partida irauli egin du Juen Urainek. Orain partida asko aldatu da. Amorebietak gora egin beharko du partida berdintzerik nahi baldin badu. Horrelakoa da futbola. Eta horrelakoa da Bilbao Atletik ezin zaio metrorik utzi, talde zitala dira aurrean ez dute parkatzen. Eta hori erakutsi dute momentura arte orain. Amorebietan Urritzen. Presioan orain. Juen Urain, ateko sakea izango du alde. Belez de Mendizabalen taldeak presarekin orain. Amorebietakoak orain ez daukate denborarik galtzeke.
Markagailu honekin lidertza galduko lukete Amorebietakoek, hala ere Bilbao Atletikek baino partida bat gutxiago dute, partida bat jokatzeke dute oraindik ere. Hala ere, oraindik 15 minutu luze geratzen dira 80garrenera heltzeko, gauzak asko aldatu daitezke. Kontuz orain, arazoekin Mikel Saizar presioan. Nico Williams sortea izan du orain, Amorebietako atezainak erlaxatu egin da, guzti alde zeukan. Hala ere, lehen esan dugu berdegunea ez dagoela egoera honean, eta sortea oso alde izan du gizon horrek. Hortxe ikusiko duzue errepikapena, erabat erlaxatu eginda, botea espero zuen Mikel Saizarrek, baloia seko geratu da berdegunean, gutxigatik baina ez da iritsi baloi horretara Nico Williams. Falta orain alde izango duenean Amorebietak, baloia Julen Agirrezabalaren area barrura sartzeko baliatuko dute aukera hau etxekoek. Seginen erdiraketa, baloia luze bigarren zutoinan Obietaren errematea, Etxaburu ez da iritsi, ukabi esurrundu du arriskua Agirrezabalak, hala ere arriskuak ari hartzean darrai. Etxaburu baloia eskerrean Seginentzat, erdiraketa Seginek, hala moduz errematatu nahi zuen Etxaburuk, ez dute asmatu Joseba Etxeberriaren mutiek arriskua urruntzeko erasoan jarraitzen du Amorebietak. Babestu baloi hori Iker Bilbaok, baloia eskerrerantz, Seginek beste erdiraketa bat bigarren zutoinera, ongi orain buruz Yusuf Diarra, adarate luzea Garzia Dalbenizentzat. Keinu teknikoan ongi Garzia Dalbeniz, falta egin diote Gallartakoari. Barreka orain Imanol Garzia Dalbeniz, keinu tekniko bikaina, hankartetik pasadio baloia Irazabali, gerora falta egin diote eskerregaleko atzelariari. Buruz Segin, Etxaburu, erasoan Amorebieta. Baloia sakonean Seginentzat, ez da iritsi kapitaina. Baloia motzean nahi zuen, ez dira ongi elkar ulertu Etxaburu eta Segin. Alboko sake izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Iker Bilbao zela jerdian, baloia atzera, luze jokatu dute orain Etxabururen bila, ongi gurutatu da orain Aitor Paredes. Alboko sakea izango du alde Amorebietak. Beste alboko sake bat behartu duenean etxeko taldeak. Minutuek aurrera egiten jarraitzen dute Urritzen, berdinketa nahi du etxeko taldeak. Ongi ari da orain Joseba Etxeberriaren Bilbao Atletik. Buruz luengo kurrunduru arriskua Niko Serrano. Pasea sakonean Garzia Dalbenizentzat. Abantaia guztiaz dukan Arregik, ongi gultzatu datzelaria, baloia berreskuratu du dagoeneko Joseba Etxeberriaren taldeak. Niko Serrano jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi zuenean kale egin du pase horretan. Baloia Mikel Saizarri helduko zaio. Presioan Juen Urain golegilea, luzte jokatu du Mikel Saizarrek. Buruz Garzia Dalbeniz, Niko Serrano. Baloiari pasatzen utzi dio Juen Urainek, joko kanpoko posiziotik zetorren Durangarra. Horixe adierazi du epaile jaunak. Hortxe duzue golegilea, minutu gutxi behar izan ditu partida iraultzeko. Ezan dugu azken partida Zubietan izan zuela, bertan ere golegile izan zen. Juen Urain lesioekin arazoak izan ditu iaz eta aurten ez du sorterik izan. Hala ere, gola barruan duen jokalaria da Juen Urain. Ongi babestu du baloi hori Durangarrak, hala ere alboko sakea izango du alde Amorebietak. Uste jokatu du Segineko Obietarekin. Luze kontrolean Koldo Obieta.
Nekiare somatzen hasia da jokalarien oinetan, kontrolak eta paseak dagoeneko ez dira horren zehatzak. Eta hori normala da, berdegunea pisutxu dago, esfortzua ikaragarria izaten ari da bi taldeen aldetik. Partida oso polita ikusten ari gara Urritzen Jaun Andreok. Buruz duen urain presioan Juan Artola. Urrera joan da Amorebietako atzelaria, alboko sakea izango du etxeko taldeak alde. Buruz orozko Jobietare etxaburu eskerretik, aurrean Beñat Prados dauka. Luze joan zaio baloia etxabururi. Alboko sakea izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak, eta orain ez daukate inolako presarik zurigorriek. Markagailua irauli dute, aurretik dira. Segundutxoak pasatzea nahi du orain Bilbao Athleticek. Nuñezek urrundu duenean arriskua, alboko sakea behartu du Amorebietak. Luze jokatu du Seginek. Buru Sobieta, errematerako esperoan, Orozko, ez dute asmatzen arrisko urruntzerak orduan, Leukumek, luze orain bai, García Dalbenizek, biste, alboko sake bat izango du alde Amorebietak, gora egin du Belez de Mendizabalen taldeak, ez dute amore ematen Zornotzarrek, erdiraketa, oso ausartu orain, Agirrezabala, adaratzen luze orain, Williamsentzat, luze jokatuko du Nico Williamsek, presioan, Niko Serrano, oso adizegoen Mikel Saizar, etxaburuk baloi hori jeitsi nahi zuen, abantai guztia zeukan Álvaro Núñezek, boko sakea behartu du orain Amorebietak. Amorebietak inoiz ez du amore ematen, lezaman ikusi genuen 2 eta 8 joan ziren. Atxeden aldean, kontuz orain sekulako aukera izan baitu etxaburuk. Berdinketa izan du gizon horreko oinetan. Eta ez du asmatu baloia jotzerako orduan. Hortxe duzue, errepikapena Seginen erdiraketa, buru sukitu Dobietak baloia bigarren zutoinean. Errematea egiteko aukera guztia zezkan. Etxaburuk erdilariak ez du asmatu, sustoa orain. Bilbao Athleticeko jokalarien gorputzean, berdinketa bere oinetan izan du etxaburuk. Baloia loratu egin du orain, Iker Bilbaok eskerretik erasoan Segin. Ongi gurutzatu da Álvaro Núñez, arriskua urrundu du Sondi Kostarrak. Esan dugu, Amorebietak ez duela sekula amore ematen, markagaioan atzetik ikusten baldin badira ere, ez dute burua jeisten, korrika egiten. Jarraitzen dute, segi eta segi. Ibiltzen dira, oso aurkari gogorra da Inigo Belez de Mendizabalen taldea. Ongi gurtsatu darain Justuz Diarra, baloia berreskuratu du alare etxeko taldeak, erdirak eta oso urrutitik. Buruz urrundu du arriskoa Aitor Paredesek, Artola defentsa lanetara, etorrita falta adirazi diote etxabururi, eta txartel horia ikusiko du erdilariak. Partidako lehen txartela Jaun Andreok, 83. minutuan. Lehen esan dugu partida gogorra ikusten ari ginela, partida oso intentsoa, bi taldetako jokalariak indartsu joan dira lehia guztietara, alare oso lehia garbia izaten ari da. Adibidearria da, partidako lehen txartela, 83. minutuan atera duela epaile jaunak, lurrean Juan Artola dagoenean, min hartuta Bilbao Athleticeko erdilaria, medikuek hartatu beharko dute Juan Artola. Nekea izango du erdilariak, segundotxoak marruzkatu nahiko dizkio baita ere ordulariari. Berdegunea utzi beharko du
Hala ere, Bilbao Athleticeko jokalariak ez du inolako arazorik izango berdegunera bueltatzeko. Hala ere, segundo eskas batzuk 10 jokalarirekin egin beharko ditu Joseba Etxeberriaren taldeak. Luze jokatu du Agirreztabalak, baloia eskuinalderantz. Ez da iritsi Nico Williams alderatze luzea. Diarrarentzat buruz etxaburu. Baloia Zornotzako zerura. Aitor Paredesek, alboko sake izango du alde. Etxeko taldeak. Motzean jokatu du Seginek. Luze Iker Bilbao. Buruz ongi gurtzatu da Beñat Prados. Baloiaren gorpoz jokatu du bikain orain. Duen Urainek, kontuz orain zelaia horretik baitauka Nico Williamsek, erdiraketa Williamsek, bularrez ongi sagazti beltza. Atezainarekin jokatu du orain Amorebietako jokalariak, luzte jokatuko du Mikel Saizarrek. Baloiaren bila Orozko, luengo gaiendu zaio Orozkori. Baloia jeitsi dute orain zelaia erdian Amorebietakoek. Pasea eskerraldera ongi gurutzatu da orain Álvaro Núñez, keinua ongi orain Nico Williams eta txartela ikusiko du Larruzeak. Partida apurtzen ari da, hori oso horrela abantaiak aurkitzen ditu Nico Williamsek, jokalari zitala da espazioak dituenean, hori eten behar izan du Larruzea erdilariak. Bilbao Athletic orain inolako presarik gabe baloia jokoan jartzeko. Aitor Paredes izango da jaurtitzailea. Luze jokatu du Paredesek, baloia Williamsen bila, Segin eta Williams nor, baina nor erdiraketa Williamsek buruka da. Juan Artolak eta 3. egin du Bilbao Athleticek jaun Andreok. Oso ongi orain Joseba Etxeberriaren jokalariak eskuinetik erdiraketa. Nico Williamsek Artolaren burukada bikaina izan da. Eta orain bai partida erabat irauli egin du Bilbao Athleticek. Hortxe duzue errepikapena sakonean pasea Williamsentzat erdiraketa eta lehen zutoinan bakarrik burukada Juan Artolak. Esan dugu Bilbao Athleticeko jokalariak zitalak direla. Aurrean ez dutela aukera askorik behar. Gaurko honetan 3 jaurtiketa egin dituzte eta 3 gol egin. 15 minutuko tartean partida erabat irauli dute jaun Andreok. Bat eta huts galtzen zijoazen 70. minutuan, gerora Pradosek egin du berdinketa minutu eskasean. Urainek bat eta bikoa, orain partida erabat kolore zuri-gorriz jantzi du Juan Artolak. Alare, sigur dago Amorebietak ez duela burua jaitsiko eta lanean jarraituko duela Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Kontuz orain aria barruan sartua baitzen Etxaburu, ongi gurutzatu da orain Álvaro Núñez, oraindik ere sufritzea tokatuko zaio Joseba Etxeberriari. Atzera pasea Larruazerentzat. Segin, erdiraketa kapitainak. Kontuz orain Langara, Etxabururen errematea eta gola egin du Amorebietak. Kontuz partida soratu baita. Esan dugu, sufritzea tokatuko zaiola Etxeberriari eta 88. minutuan distantziak laburtu ditu Etxaburuk. Hortxe duzue errematea Langa aurkitu du eta gerora sare barrura joan da. Errematea saia zen Etxabururen partetik. Distantziak laburtu ditu gizon horrek, oraindik ere partida dagurritzen. Luze Beñat Pradosek baloia Serranoren bila aurre hartu diote Nico Serranori. Baloia Aldarrurentzat eskuinan, erdiraketa saiakera Aldarrurrek, arriskua urrundu du luengok, beste erdiraketa saiakera bat, baloiak Bilbao Athleticeko
jokalari baten gorputzean jo du, hortxe duzue. Lurrean, min hartuta. Beñat Prados da lurrean dagoen jokalaria. Baloikada jaso du Euskarriak. Medikuen laguntza beharko du Beñat Pradosek. Kolpe gogorra hartu du. Hortxe duzue. Lurrean Beñat Prados. Hortxe iristen ari dira Bilbao Athleticeko medikuak. Erdilari hartatu beharko dute. 10 jokalarirekin ekin beharko dio partidari orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Sufritxea tokatuko zaio oraindik ere Bilbao Athletiki. Erdiraketa zuzenean Julen Agirrezabalaren eskuetara 80. minutura heldu garenean, ea zenbateko luzapena ematen duen epaile jaunak. Baloiarekin zelai erdian Diarra. Eskuin alderantz pasea Williamsentzat. 3 minutuko luzapena izango dugunean, 83. minutura arte joango gara Jaun Andreok. Partida dugu oraindik ere aurretik. Baloia jokoan jarriko du Nuñezek, Artolarekin jokatu du, baloia babestu nahian Juan Artola. Beste alboko sake bat behartu du. Segundotxoak marruskatzen orain jokalari zurigorriak. Artolarekin jokatu du beste bain ere Nuñezek, baloia babestu nahian Juan Artola. Kornerra behartu nahi zuen, ateko sakea izango da askenean. Abia Dabizian orain defentsa lanetara jokalari zurigorriak. Saizarrek baloia jokoan jarri baitu. Kontrola luze orain Etxaburuk. Beste alboko sake bat izango da Bilbao Athleticen alde, eta honek arnasa emango dio Joseba Etxeberriaren taldeari. Oinez, Álvaro Núñez inolako presarik gabe sondiko estarra. Zenbat eta gutxiago jokatu, hobeto Bilbao Athleticen interesetarako. Luzapeneko 2 minutu joan zaizkigunean. Dagoeneko minutu bakarra geratzen da partida bukatzeko. Falta orain Amorebietaren alde. Saizarrek jarriko du baloia jokoan. Amorebietako jokalari guztiak erasora. Berdinketa nahi du Belez de Mendizabalen taldeak. Luse Saizarrek, Orozko kukitu nahi zuen baloi hori. Eskerrean seginetzat erdiraketa kapitainak. Ez da iritsi errematera Iker Bilbao. Aldaratze luzea orain García Dalbenizentzat. Arriskuak hartu orain Imanol, eskuinez urrundu du orain baloia. Kontuz partida erabat irauli baitezake. Bilbao Athleticek kale egin du jaurtiketan jokalari zurigorriak. Niko Serranosen aukera hori zeukanak. Oraindik ere sufritzea tokatuko zaio Joseba Etxeberriari. Kale egin du kontrolean Juen Urainek. Erasoan Amorebieta, partidako azkena izan daiteke Jaun Andreok. Etxaburu eskerretik. Erdirak eta Etxaburuk pasatzen utzi diote baloiari. Bakarrita Ariabarruan Amorebietako jokalaria jaurtik eta kornerra izango du alde Amorebietak, baina ez. Epaileak ez dutziko korner hori ateratzen. Partida bukatu da. Urritzen partida zoroa. Jaun Andreok hortxe duzuen markaioa. 2-3 Bilbao Athleticen alde. 1-0 aurreratu da Amorebieta. Partida irauli egin du Bilbao Athleticek, gerora markagailua laburtu du Amorebietak. Azkenean markagailua Lezamako taldearen alde. Guk dagoeneko Jaun Andreok ez daukagu gehiagorako denborarik. Asteburu ona pasa.